esplikau. Barru-barrutik eta kanpora. Urduri ez dakize berbadan, baina emozio handi bat, eta posik enekoatik. Bueno, ba, urduritasunakin, berantzeran ikuste dut, ez? Oso urduri, posik, eta bueno, unkituta be bai, oso ekitaldi bueno, handia da, eta bueno, posik, oso posik. Natorri guela, arrotasun puntutxo bataz. Bueno, ontsi, emozionaute bebaiz, ontsi ikusi baz, bere naite, ama, naizie, eta haure pegondi olako emozinuekin, eta nire, oztai, kontagizia bina bi emozinu horaz, eta arrotasunaz bebai, ez? Ba, txikitetik esetu izendu, ikastolan ikusi izendu antzerkiz egiten, eta join ikustie, ze bide egiten da bilen, ze beren bideen ikustu eta hasi baino ez dala egin, ba, bueno, Durangaldeko ontzat, uste dute, bueno, arrotasunerako badala, eta posik, oso posik dato. Sinistuta nago, Zinemaldiaren zuzendariak aukeratu badu haundila hemen egoteko, benetan uste du pelikula honek merezi duela hemen egotea. Eta bueno, aurrekariak ere badaude, eta gustatuko litzaidake euskaldunek gehienoi bezala gaurko ikusaldia izatea duina eta bide duin bat egitea haundila pelikulak. Kostatzean, gauzak aurrera ateratzea, zenba landa honatzean, gero demora gutxian ikusten dena eta benetan ba, oso pozik lagundu eta babestu eta behaiekin egoteko ba, beti prest. Eta kriston ilusio egiten dozku eneko ikustie eta eneko gaz konpartitzea hau. Egin dozu eberba beragaz gaur? Ez dago aukera. Gabra diogu mezu bat, bideo bat grabatuta, ensaio batetikan, baina bueno, hendikan gaurretzan eguna berak erantzun alizateko. Eta 15 urteetatik ezagutzen duteneko ikusi dut azten, azten profesionalki eta azten pertsona moduan. Orduan placer bat da, unkituta naueneko gazegoteagatik hemen, bai. Biontzat, gainera urte berezia, lehen urtea holako maila altu baten egoten, eh? Euskadeko pelikula bada, eta nik uste jende karrera honek ikola, jaurritik ja jende ikusi du, jende ikustau zaio, beraz, esan bezala, ba, etxen jokatze deu, ondo atakoa. Oso honak, oso honak, nervioso, kantzauta, baina aldi berian disfrutatio kriston goguekin, kriston goguekin. Posa un día, hemos ido asco, sinistezina, o sea, hainbeste gente, hainbeste kamara, hainbeste gauza, baina uste dut merezi dago la pelikulak, eta oso barro. Gaurko eguna izan da zorakeri bat, izan di elkarrizketa pilo bat, jente pilo bat ezagutu, asko jan, asko edan, lorik ezein, eta oin hona etortzie, orduan kompleto.